Batzarraren ondoren, udaleko gobernutik beharrezkoa ikusten genuen agerraldi bat egitea. Herritarrei datorren urteari begira ordenantza fiskaletan izango dituzten aldaketa nagusiak behar bezala azaltzeko. Ordenantza horiek arautuko baitituzte datorren 2015 urtean zehar, eta udalak ezarriko dituen tasa eta ugari eta salbuespenak ezartzen ditu. Lehenengo eta behin, tasa guztietan eragina izango duen neurri nagusia datorren urteko KPI-aren aurreikuspenaren oinarriturik ezarriko den igoera orokorra 0,7koa izango da. Beraz, uraren, zaborren, ibia eta abarren prezioek igoera hori izango dute orokorrean. Bestetik, kulturako, gazteriako eta emakumeen zentroko ikastaroetan tasa guztiek orain artekoan berdinek izaten jarraituko dute eta formulazio berririk ez da aplikatuko. Aurten zerrendatzearren, aurten egin diren aldaketa garrantzitsuenak, batez ere arlo sozioekonomikoan eragitera zuzenduak daude, jarduera ekonomikoak sustatzera begira eta krisiaren ondorioak urritzeko helburuarekin. Enpresa sortu berriei dagokionez, alde batetik, sortuak berri diren enpresak, batez ere txikientzako bakarrik, salbuespen eta hobariak izango dira uraren, zaborraren eta badoaren kasuan. Era horretan, lehenengo urtean ehuneko salbuespena izango dute enpresa sortu berriek, bigarrenean 75%ko hobaria eta azkenik hirugarrenean 25%. Ibilgailuen zirkulazio zergan, lanerako ibilgailuetan, autobus, kamioi, banaketa furgoneta eta atoietan zergak 5%ko jaitsiera izango du. Herriko azoka txikian, azokako postuen tasak izoztu egingo dira, eta gero etxe bizitza hutsei dagokionez eta 50%ko errekargoa onartu da etxe bizitza hutsentzat, gaur egun daudenak mugiarazteko eta alokaigoa sustatzeko helburuarekin. Hala ere, kasu honetan, errekargoaren kasuan, etxe bizitza hutsen inguruko ordenantza bat egin beharko da, hau aplikatu aurretik, eta bitartean 50%ko tasa hau, errekargo hau, ez dina izango da indarrean sartu. Kulturetxeko auditoriaren erabilari dagokionez, Emanuel Lekona kulturetxeko auditoria erabiltzeko tasek, teknikoen gastua aurreikusten dituzte, eta orduka kobratzen da orain arte. Kasu honetan, udalerriko elkarteen ekintzailetasuna sustatzeko 50%ko hobaria ezarriko da. Bestalde, alderdi politikoek udalaren aretoa eta zoru publikoa erabiltzeko aukerari dagokionez, udalerriko gainontzeko elkarten moduan, alderdi politikoek ere udalaren areto eta zoru publikoa erabiltzeko aukera izango dute, ordenketarik egin gabe. Neurri honek alderdi politiko txiki eta sortu berriei elkartzeko edo beren hitzaldi eta naiz aurkezpenak egiteko, orain artean ezartzen zitzaien zailtasun ekonomikoa ezeztatzen du. Hori tasei dagokionez, pixka bat egingo diren aldaketa nagusiak, eta gero baloratzea asteartean udalbatzarrean gertatu zen. Udal gobernutik benetan arduratuak gaude astearteko udalbatzarrean jazotako gertaerekin, eta gure ustetan zenbait alderdi politikok erakutsitako jarrera ez da onargarria. Elkarrenganako errespetua eta ulermena beharrezkoak diren baloreak baitira. Udal gobernua ordenantza fiskalen prozesuan bere interesak defendatzeko akordioak bilatzen saiatu da, eta negoziazioaren bitarte gehiengoa osatu ditu. Modu horretan, PP, PSE eta PNV-ren interesen aurka hainbat emendakin onartu ahal izan dira udalbatzarreko bozketetan. PSEk momentu hauetan 5 zinegotzi ditu, hasieratik zituenak baina 2 gutxiago, eta horrek udalbatzarraren bere indarraren galera suposatzen du. Gainera, ordenantza hauetan, Marisa Zubiri, PSeko kide ohiak, hainbat emendakineketan Bilduren ezkerreko irizpideekin bat egin zuen. Hori dela eta, PSeko ordezkari batzuek Marisaren aurkako jarrera agertu zuten udalbatzarrean, eta gure ustetan jarrera onartezina erakutsi zuten. Udaleko zinegotzi hau iraindu, mespretxatu eta gutxietsi egin zuten, zutik jarriz eta oihuka eginez. Gainontzeko udal ordezkarion harridura. Hori izan zen alkateak Lourdes Acevedo kalera bidali izanaren arrazoia.
eta ondoren PSeko eta PPko kideek jarrera hori ezkutatu nahian alde egin zuten. Gure ustetan, lotsagarria eta iraingarria ondoren alkatearen aurka esandakoak guztia ikusi ondoren. Beraz, udaleko alderdi guztiei errespetuan oinarrituriko bizikidetza aurrera eramateko eskaera egin nahi diegu alderdiko politiko nagusiei. Dagokion bezala, negoziazio eta akordioan oinarriturik herritarren mesedetan lan egiteko konpromisoa dugula uste dut.